Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 6 ostirala da, eta gaur ez ditugu elkarrizketak izanen, beraz goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1853an, Carlos Maria Isidro Borboikoa errege egin zuten, Carlos Bosgarrena izenarekin. Data hau hartzen da lehen karlistadaren hasiera bezala. Urte batzuk geroago, 1859an, Aradeko 13 martirien exekuzioa izan zen, Hungariako independentzia gerra ondoren. Egun berean, baina 1876an, Ameriketako Estatu Batuetan lehen automobila hasi zen ibiltzen. Eta bukatzeko 1957an Deia Singer izeneko lehen film soinuduna proiektatu zuten New Yorken. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostiralean, bideak dokumentala eta solasaldia. Bideak Aritz Gamboa Artzainak egindako ikusentzunezkoa eta solasaldia eskainiko dute. Arratsaldeko 7etan, Arangurengo udaletxeko erabilera anitzeko gelan. Doako sarrera edukiera bete arte. Larun batean, Marisolasak bazterretan. Marisolasak bazterretan, LGTBIQ+ jaurdunaldia egingo dute urriaren 7an Iruñean Kondestable jauregian. Goizeko 10etan hasiko dira egitarauarekin webgunean kontsultatu dezakezutena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena. Esan Erran irratiaren 25. urteurrena ospatzeko bertso saio musikatua antolatu dute. Maialen Lujanbio, Nerea Ibarzabal eta Julio Soto izango dira bertan. Gari Otamendi eta Isak Arruti musikari eta Inigo Ibarra gai jartzaile. Eguerdiko 12etan, Santurbeko Baselizan Gaskuen. Tailerra, familiendako lantegiak, sormen lantegiak familiartean. Tailerra Iturramako Zibiboxean goitzeko 11etatik ordu batetara. Mariokerrak nola esan izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpena. Mariokerrak nola esan izan boiera euskaraz liburuaren aurkezpen eta solasaldia eskainiko dute. Kepa Jekorak aurkeztuko du eta Amaia Alvarez eta June Fernandez izango dira bertan hizketan. Arratsaldeko 5etan Laban. Aurrendako antzerkia, aurre eta familiendako antzerkia, Gure Oio, Mari Motroio eta Txokolatezko Etxetxoa. Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Roten 13 bira amaierako kontzertua. 2 urte pasa dira taldeak aurrera diskoa atera zuenetik, eta aurretik aurrera hainbat hilabeteko suetena egingo dute. Hala ere, burkide guztioi gonbitea zabaltzen dizuegu azken baioneta karga honetara etortzeko. La Inquisición eta Day Drinker taldeak ere bertan izango dira. Garesaretoan arratsaldeko 8etan. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta Beñat Gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak. Senda berri zikloaren barne Zangozako Carmen Auditorioan arratsaldeko 8etan. Sarrerak 8 euro eta gazte txartelarekin 5 euro. Igandean, Nafarroa Oinez 2023. Etxarriaran atzen ospatuko da Nafarroa Oinez eta hauxe da egitaraua. Kontzertuen artean, The Potters, Tricky Teams, DJ Bull, Alarma Morea, Tricky Dance, Alerta Gorria, Nafarroa 1512 eta Gozategi. Arrainak bihotzean antzezlana. Marmar Teatro taldearen eskutik Arrainak bihotzean antzezlana taulartuko dute. Arratsaldeko 6etan Antsoaingo antzokian eta sarrerak 4 eurotara. 130 gamazada emanaldia. Labriteko frontoian goizeko 12etatik aurrera. Aurten la gamazada gertaera historikoaren 130. urteurrena ospatzen da. Gamaza ministroak Nafarroako zerga araubidea zabaltzeko asmoaren aurkako herri iraultza izan zen. Basotik itsasora 2.0. Basotik itsasora dantzaz konpainiaren produkzio lana da. Dantza eta Beñat Gerekaren ikusentzunezko produkzioa uztartzen ditu ikuskizunak. Senda berri zikloaren barne, Berrioplanoko Maria de Maeztu kulturretxean arratsaldeko 7etan. Sarrerak aldez aurretik 5 eurotara eta txarteldegian 6 eurotara. Itsasbehera antzezlana. Agertokian 2 aktore. 2 gizabanako beraiek eraikitako mundu batean bizi dira. Unibertsoak planik ez duela sinetsita, egotea erabakitzen dute. Ondo eta elkarrekin egonean. Bizitza konplexua dela sentitzen dute, ez duela merezi borrokatzea eta aldi berean, burdinazko borondatearekin bizitzeko beharra dute. Arratsaldeko 7etan Leitzako herri aretoan.
Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak bere laguntzei eutsiko die inflazioaren ondorioak arintzeko. Estatuak prezioen gorakadaren aurkako neurriak ez murriztea espero du foru gobernuak. Ez da, PFZ-tako kenkaria gordeko 35.000 eurotik beherako errentetan. Familiei eta enpresei likidezia ekarriko dieten erreforma fiskalen alde dago taberna. Argazki nagusian, bisitariek erakusketako argazki batzuk ikusten dituzte. Izenburuan, arkatzatik argazkira. Txema Madoz eta Elena Almeidaren lanaren erakusketa gotorlekuan. Behan, Nafar zientzialari batek nazioarteko saria jaso du. Inigo Martin Korena irabazleak dio zientziak Espainian ez duela behar adinako arreta publikorik erakartzen. Alboan, Nafarroako unibertsitateek finantzaketa eskatu diote ministroari. Subirats, NUP, UN eta UNEDeko errektoreekin solasean ari da Iruñean. Eskuinean batetik txibitek dio Volkswagenek 2009an Landabenetik trenaren bideak ateratzea eskatzen zuela. Proiektu hori baterien planta eraikitzetik bereizten du. Bestetik bere bikotekide ohia eta honen ama Arrotxapean akuiatzen ditu. 53 urteko gizon bat atxilotu zuten Arrotxapean, 36 urteko neskalagun ohia eta 58 urteko haren ama labankadaz zauritzeagatik. Biak arriskutik kanpo daude. Politikan, zentsura mozio posiblea Iruñeko osoko bilkuran kokatzen da. Ibarrolak bere proiektuen berri emateko mozio bat onartu da. Amaitzeko Pedro Sánchezek amnistia negoziatzen ari dela aitortu du lehen aldiz. Diario de Navarrako titularrean, Nafarroak berriro ere PFZ du erkidego guztietan lehiakorrena. Urte honetarako onartutako aldeketek atzera egiten dute. Politikan, PSN Bildurekin negoziatzen ari da udal eta kontzejuetako presidentetza emateko. Juan Carlos Castillo, egungo presidentea, ez da gaur berriz aurkeztuko, NUCFren buru izateko. Behan, batetik, Tuterak ura uzten dio murtsanteri kutsadura saiesteko. Bestetik, Ribaforadako bizilagun bat hilda trafiko istripuan. Argazki nagusian, Felipe VI erregea eta Volodymyr Zelenski Alhambran elkartu ziren. Titularrean, Zelenskik batasuna eskatzen dio Europar Batasunari Granadan. Ukrainiako presidentea Europako goi bileraren protagonista da Espainian, Turkiako eta Azerbaijango liderrak ez daudelako. Garako titularrean, PSE eta Lakoa ez daude ados ereduen zuzenketari buruz. Naiz eta Anduezak esan jende guztiak ulertu duela hezkuntza legeari egindako zuzenketaren kontzeptua, sailburuak izan ezik exekutibotik lerratu dute A, B eta D ereduak jada ez direla existitzen. Eskuinean, adingabei egindako 10 sexu abusuetatik 8 hurbilekoenak dira. Behan, munduko kopa 2030, 3 kontinente, geopolitika, interesak eta futbol apur bat. Argazki nagusian, Azpeitiak Korrugadosen jarduera berrabierazterik ez dagoela defendatzen jarraitzen du. Duela gutxi emandako epai batek arrazoia eman dio Korrugadosek lizentziaren iraungipenari buruz jarritako errekurtsoari. Azpeitiko udalak erabaki zuen oraingoz 2021 urtean errekurtsoa jartzea, eta Nagore Alkorta alkateak adierazi du arrazoiak daudela hori jartzeko. Bukatzeko Kristina Egizabal Argaizen hitzak. Is Biobizkaiko ikertzailea. Ikerketarik gabe ez dago sendabiderik. Berrian, titular nagusian, sexu indarkeriaren biktima diren 10 adingabetatik 8 neskak dira. Save the Children erakundeak erasoen inguruko sententziak aztertu ditu. Eraso bat jasan duten haur eta gaztetxo gehienak 10 eta 14 urte artekoak dira. Erasotzaileen 180 inguru biktimaren ezagunak izan ohi dira. Argazki nagusian, urte amaitu ez bada ere, inoiz neurte den beroena izango da 2023a. Iraileko muturreko temperaturek ekarri dute datua. Titularrean, berotzea markak hausten. Beko argazkian, Jocelyn Bell Burnell astrofizikariak dio aurkikuntza berriak direla zientziaren gakoa, aho zabalik geratzea. Eskuineko berrietan batetik John Foss idazle norvegiarrak irabazi du 2023ko literaturako Nobel saria. Argazkian Gabantxo Etxepare saridun. Behan, Eusko Legebiltzarrak lan merkatuari buruzko gida erretiratzeko eskatu dio lehiaren euskal agintaritzari. Bukatzeko Euskal Herria eta Kuba doinuz lotzen. Ines Osinagak Habanako Arteen eta Letren Fakultatean hitzaldi musikatu batekin hasi du uharteko bira. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, zentsura mozioa izpide, Iruñeko udalbilkuran.
Ibarrola alkatearen kudeaketa kritikatzen duen mozioa onartu dute. PSNek beste behin ere esan du, pazientzia agortzen ari zaiola. Beste berrian, suhiltzaileek euskaraz egin nahi dituzte promoziorako eta mailaz igotzeko azterketak. Iruñeko Kordobila suhiltzaileen parkean elkarretaratzea egin dute langileek azterketak euskaraz nahi dituztela adierazteko. Promoziorako eta mailaz igotzeko probak euskaraz egin nahi ditugu. Gobernuak ez digu erantzunik ematen eskaera horri. Adierazi du Mintxo Astiz, Labeko ordezkariak. Bukatzeko, lehen hezkuntzako 3. talde bat Erreniega ikastetxean eta ratioen jaitsiera lineala eskatu dute. Sortzen, Steilas, Lab, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuetako ordezkariek elkarretaratzea egin dute Nafarroako Parlamentuaren aurrean. 2024ko aurrekontuetan etapa guztietan ratioak jaisteko partida nahikoa sar dezala eskatu diote gobernuari. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun ditzagun. Uda beteko giroa gaur, lanbro eta lainoarekin hasiko du eguna. Gero eguzkitsua gailenduko den arren. Tenperaturak 30 graduak gaindituko ditu barnealdeko leku askotan. Kostaldean balio altuenak 27-28 gradu ingurukoak izango dira. Haizea aldakor ibiliko da goizean, hego ukituarekin, eta eguerditik aurrera brisa. Egunean zehar baliteke itsasoan lainoa sortzea eta noizean behin lehorrera sartzea. Larun batean ere giro eguzkitsu eta lehorrarekin jarraituko dugu. Goizean goiz lanbroa eta lainoa izango ditugu, eta arratsaldean goi-hodeiak agertuko dira. Baina eta guztiz ere eguzkia izango da nagusi. Hego-ekialdeko haizea aurreko egunetan baino harroago ibiliko da, eta brisa geroago sartuko da. Horren ondorioz, Kantauri isurialdean balio altuenak 30 gradutik gorakoak izango dira. Eguraldian ez dugu aldaketa nabarmenik izango igandean. Berriro ere giro eguzkitsua eta lasaia izango dugu. Haizea aldakor eta uli ibiliko da. Ordu askotan oskarbi egongo da, naiz eta goizean goiz lanbro pixka bat sortu eta egunean zehar goi-hodei batzuk agertu. Temperaturan ere gora berandirik ez, 30 gradu ingurukoak izango dira balio altuenak. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean berriro elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gandena gorrilaren hasieran, eskabadola bat agertu zen Arxuriako mazelan. Kasualitatez, herritar batek ikusi eta mezua zabaldu zen herrian. Fite mugitu ginen. Eta egun berean, herriko etxea bera, enpresa eta Baztango udaleko ordezkariekin bildu zen. Herritarrak kanpoan protestan ginen bitartean, herriko etxeak proiektuaren kontran bozkatu zuen. Jorge Ibargoienek, Bidasoa Arxuria grupeko buruak gibelerat eginen zuela erran zigun. Herritarrak ados ez bazaizte, ez dugu eginen, hitzez hitz horrela errantzuen. Joseba Moreno zinogotzea isil-isilik zegoela, EH Bilduko ordezkaria gure alde agertu zen. Berak argi ikusten zuen herritarren nahiak errespetatu behartzela. Eskabadorak alde egin zuen, eta proiektua bertan bera geldituko zela ematen zuen, Baztango udalaren azken bozketaren zain. Alabaina, gure harridurarako azken osoko bilkuran Baztango EH Bilduk kontra bozkatu bazuen ere, gainerateko alderdiek, geroa bai UPN, Baztango Independienteak eta zurekin Baztanek, aho batez proiektuaren alde bozkatu zuten. Zinez, ez dugu ulertzen nola, Zugarramurdiar eta Saratarren iritzia ezen kontuan hartu izan. Are makurrago, kaltetuak izanen diren herrien iritziaren gainetik pasatu ziren. Errespetu falta izigarria eta onartezina iduritzen zaigu. Proiektu hau deuseztatzeko arrazoi naunitz eta ezberdinak ditugu. Hasteko, Zugarramurdik aspaldi egin zuen gainezka turismo masiboarekin. Arazo larriak ekarri ditu. Konparazione, eguna eta tenorearen arabera, heldu diren bisitari, auto, autobus, kanpinkar, furgoneta, kopuruengatik, plaza gurutzatzea zaila eta ezinezkoa da.
Hemendik plaza untatik pasatu beharko dute parapenteak, deltaplanoak eta hegan egiteko ekipoak eremanen dituzten tamaina handiko ibilgailuek, trafikoa eta gure bizi kalitatea okertuz. Egin nahi duten pista horrengatik, turismo fluxua handi horiek ere gure mendietarat eratuko dira. Arxuriako kaskorat aixa ilegatzea posible izanen baita. Gure herriak bizi duen inbasioa gure mendi, bideska eta zerurat edatuko da. Fini, azienden bakea, inguruko herritar, baserritar eta laborarien intimitatea lanean aritzeko eta bizitzeko. Lurretik eta baita zerutik ere behatuak eta inbadituak izanen baikara. Naturaren kalteak dira gure bigarren arrangura. Parapanteek eta deltaplanoek natura errespetuaren irudi bukolikoa ematen ahal dute, baina gibelean diren azpiegiturek ez dute naturarekiko errespeturik. Pista zabala erekitzeko makinek Arxuria inarrosiko dute. Neurri guzietako ibilgailuak hortik pasatuko dira eta karbono eta zarata kutsadura edatuko da. Sara aldeko Arxuriako mazela Natura 2000 sarean uztartua da. Babestu behar diren iturriak, hegaztiak, animaliak eta landareak bertan direlakotz. Natura argudio hauetan oinarrituz eta inguruko laborarien baldintzak aintzat hartuz, Sarako herriko etxeak parapente eta deltaplanoei ez die lurreratzen baimenduko. Zugarramordi aldeko mazela aldiz ez da babestua, baina horretan ere badira hegazti, animalia eta landare berak, gure babesa behar dutenak. Konparazione, horko eremuetan miruek haien kabiak egiten dituzte. Gaur egun Iberiar penintsulan mirua galzorian den espeziea da. Hau dena proiektuaren inguru giroko inpaktuko txostenean kontutan hartua izan den jakin nahiko genuke. Gure zalantzak baditugu. Kontrako argudioekin finitzeko eta ikuspuntu etiko batetik mintzatuz, proiektu hau izigarrizko zentzugabekeria iduritzen zaigu. Baztanek pista kilometro sobera dituen aitzakiarekin hemengo baserritarrei haien etxetara ilegatzeko bideak ez dizkie egin edo arrimatu. Gehienek haien sakeletik ordaindu dute, eta orain Irungo enpresa pribatu bati pista libre? Nafarroko diru publikoa alderdi politiko baten eskutik pasatuz, nola erabiltzen alda interes pribatuetarako? Motivazioak zein dira? Irungo enpresaz gain, proiektu honekin nor irabaziko du? Herritarrok fitxik ez, bistan da. Bertze aldetik, aipatu atzoko egunean, Baztango geroa bai, idatzi baten bidez zenbait iritzi eta akusazio politikoak plazaratu zituela. Argiki, gu ez gara jokortan sartuko. Gure elkartzen gaituen bakarra, gure lurra eta Arxuriaren defentsa da. Baita ere idatzi hortuan diozue, proiektu hau herritarren eta baserritarren onurarako izanen dela. Nola daiteke olako lotxak gutxi izatea, herritarrei deus galdetu ez diguzenean? Ondorioz, publikoki eta zuzenki, Bidasoa Arxuria grupeko Jorge Ibargoien buruari, zurekin Baztango Joseba Moreno zinegotziari eta Baztango herriko etxeari proiektu hau bertan bera ustea eskatzen diegu. Hola ezpada, pres gaude gure eskuetan dauden neurri guziak plantan emateko. Iritzi publikoari afera itxusi hau jakinaraztea eta salatzea izan da gure lehenbiziko urratsa. Ondokoak finkatuak ditugu. Haien artean manifestazioak eginen ditugu behar diren lekuetan. Eskualerria osotik sustengoa ilegatzen ari zaigu. Gure lurra xeatua ez izateko beharrezko guzia eginen dugu. Eta hasieran ziurtatu dugun bezala, ez gara geldirik egonen. Arxuria garbi, Arxuria bizirik, Arxuria ez hunki, Arxuria bakean utzi. Eta mil esker etortzeagatik. Azkeneko momentuan ailatu zaigu Nafarra eta inguruko parapentisten eta idatzi bat, eta hemen herrian badugu parapentista bat, eta berak irakurriko du testu hori. Parapentista bezala mintzatuko naiz, eta Nafarroko parapentistak federakuntzak testu hau babesten du. Lehenik eta behin, Zuhamordi eta Salako herritarrei gure elkartasun osoa adierazten nahi diegu. Edonorentzat,
erasai izango beharko luke ulertzea. Bertako bizilagunen bizkarrera. Onartu duten proiektu honek, herriotan eragin duen haserrea. Ulergaitza egiten zaigu, Zuamorde eta Salako udalen eta herritarren iritzia aintzat hartu ez izana gai honetan. Guk ere, zuek bezala, adierazi nahi dugu ez dugula ez biderik, ez bide berririk, ez bide zabalerik, ez besterako sarreskirik nahi Atxurian. Izan ere, parapantearen funtsa siempria da. Mendi bat begibistan, motxila bizkarrian, gulanken indarra segi gorantz, besterik ez. Gora iristean, oia zabaldu, eta aizia lagun, altxa bera eta ira hartu. Gero noski, jakina da, lur hartzeko landa zati bat ere behar dugula. Diaberekin aldez aurretik adostutakoa. Atxurian egiten dugunen bezala, beti izango gara bizilagunak entzuteko prest. Atxurian egiten dugun parapentereliek, mendia eta bere inguruak dauden bezala maitatu eta zaindu nahi ditugu. Eta bertako herritarrekin urte luzez izan dugun aheman ona, zinez estimatzen dugunez. Aurrerantzean ere, horrela izateko bihotzez desiratzen dugu. Guk ere, Atxuria salbu nahi dugu. Bueno, argiki bildu gara, zentaz kasualitatez abuztu alde hortan edo ikusi genuen batean eskabadora bat gure inguruetan, Arxuria mendian, segiduan elkartu ginen hori gelditzeko eta hor, destapatu zen pixka bat nolabait salsa guztia, ez? Hau da, nolabaiteko ilunpetan ereman den, aintzinerat ereman den proiektu bat, gure mendia xehatzeko proiektu bat, eta, pixkat horregatik izan da gaurkoaren prentsaurrekoa eta elkartzaren zergaitia. Orai egoera dago, azkenengo, lehendabiziko gauza erran behar dutena da, eskabadora hori ikusi nuenean eta lortu generaik hori gelditzen, Zugarramurdiko udaletxeat, bai Baztango udaletxerat, bai Irungo parapente eskola horrei deitu zien bilera bat egiteko, bertan agertu ziren. Zugarramurdiko udaletxea kontra agertu zen, baita Sarako ere bai, eta ondotik gu beraien gana joan ginen, publikoki aurpegira niri pertsonalki Irungo zuzendari hori, eskolako zuzendari hori errantzidan ez zituela herritarrekin arazoak nahi eta ez zuela aurrera teremanen proiektua. Ondotik Baztango plenoan pasatu da berriz ere afera hau. Denen harridurarako antzinatatera da UPN geroa bai zurekin Baztan eta Baztango independienten aldeko bozkekin eta EH Bildu kontrako bozkekin. Eta egoera orai hortan dago, ez? Gu argi dugu hau ez dela eginen. Argi dugu proiektuk unekin aintzinat segitzen balin baute parean izanen gaituztela, hortzak erakutsiko ditugula. Ez dugula inondik ere onartuko gure ingurua xehatzea. Lurroiek Baztangoak dire, baina hemen bizi garenak gu gara. Eta ez dugu inondik ere onartuko gure bizia baldintzatzea mordu zikin eta ustel horretan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.